Cliques. Clic. Clic. Kaixo. Hume, harrapatu nahizue zortzigarren lurraldean. Jangaut bat zer den, zertarako balio duen, eta nola egin behar duzuen azaltzeko asmoa daukat. Zortzigarren lurraldea.eus jangauta komunikatzeko deitu diot. Eta hemen daukazue, irakurle digitalarekin zer egin behar den, irakurtzen da egintzen. Bat egiterakoa, edo atxea, ene urtean ikusiko gara. Behin baino gehiagotan entzungo zenuten, ez da? Jangautean ikusiko gara edo jangaut bidez egingo dugu komunikazio. Begira, azken batean WhatsApparen antzeko sistema bat da, zuzenean txateatu tekstuak bidalia izateko, baita ere telefono deiak egiteko balio du, zenbait jendek erabiltzen du atzerrian dauden pertsonekin, semealabekin edo beste jende batekin hitz egiteko. Baita ere balio du aurpegiak ikusi nahi izan ezkero bideo deiak egiteko. Esan dezakegu hiru aplikazioaren naste bat bezala dela, ezta? Batetik WhatsApp, bestetik Messenger, mezuak bidaltzeko erabiltzen da, eta Skyperen mixtura bat. Eta, claro, ez da berdina ikustea, ez da berdina entzutea, edo gauza guzti horiek egin ahal izatea eta interakzioa. Doako aplikazio bat dela, nabigatzailearekin erabiltzen dena, baina baita ere app bezala erabili dezakeguna. Koldo Alijosteren azalpen bat aurkitu dut Koldo Mitxelena Institutoko saitean, eta hori jarraituz, esango dizuet nire uste zer den importantena jangaut erabilia dezakegu. Lehen da bizi, oso importantea da zure nortasun digitala izatea. Eman kontu bat behar duzu, jangaut erabilia izateko. Beste domeinu batzuekin arazoak ematen ditu. Zeren, Google-eko kontuak, orain Jesuit deitzen den aplikazioan, Google Plus-ekin linkatuta daude. Eta horren, zure nortasuna Google Plus-ekoa, ez baitu arazoarik ematen. Beste kontuekin arazoak izaten du. Navigatzailearekin erabiltzen dela esan dugu. Plugin bat behar duzu, Firefoxen instalatzeko, eta Chromen ere, ahal izango duzu plugin bat instalatzea, webean doainik aurkituko duzuna. Beraz, deskargatzen duzu plugin hori, eta batean nabigatzaileari esaten diozuna da, zure mikrofonoa erabiltzeko ahotsa entzuna izateko, eta zure kamara erabiltzeko baimena emango diozu ikusi ahal izateko. Hangout, ez bakarrik ordenagailuan eta nabigatzailearekin, baizik eta smartphone batetan ere erabili dezakegu, edo tabletan ere. Beraz, edozein dispositibotan app egokia izan ezkero, erabili dezakegu jangauta. Animatu zaitezte instalatzen eta probatzen. Zer gehiago beharko dugu? Konektatu nahi dugun jendearen kontaktuak ere beharko dugu. Hau da, euren nortasun digitala ezagutu beharko dugu. Mobilaren bidez erabiltzen badugu bere zenbaki izango da, Google Plusen kontaktu bezala euki beharko dugu sartuta, edo bestela euren emaila email bidez bidaltzeko. Ze abantaila dauka jangautek? Binaka izatea baino, 10 pertsona arte konektatu daitezkela jangaut behar. Norbaitekin deia hasi, baina beste 8 pertsona gehiago gonbidatu ditzakezu. Telefono dei baten aldean oso importante da jakita jangauta kolektiboa dela. 10 pertsonara arte konektatu daitezke jangaut berean, eta kalendarren barruan badaukazu beste aukera bat. Data bat jartzen zunean edo ordua jartzen zunean, erantzen duzu jangaut bat, eta gonbidatuta dauden pertsona guztiei iritsiko zaie gonbite bat jangaut horretan sartzeko. Jangauta oso modu ona da ere ekitaldi bat publikoa egiteko. Webinar deitzen da kasu askotan edo streaming bidez, ekitaldi batetan edo bilera bat publikora zabaltzeko aukera ematen du. Gaur egun asko erabiltzen dira eta egia esan oso kalitate ona ematen dute jende askok ikusi ahal izateko. Bukatzeko gomendio bat emango dizut. Behin edo berriz probatu ezazu, instalatu behar dituzun pluginak, edo konprobatu tabletan, edo mobilean beharrezko elementuak dauzkazula, eta dei garrantzitsu edo serioa egin baino lehen, konprobatuko duzu nola funtzionatzen duen, eta
eta baita ere, nola kendu dezakezu mikrofona, nola zu ikusia izan gabe mantendu dezakezun hangoutaren komunikazioa. Nire gomendioa da irakasle bezala erabili dezazula modu profesionalean. Bai, zure klaseetan ikasleei gauzak modu erresago edo modu erosoago helarazteko, baina baita ere irakasleen artean, zure prestakuntza eta zure dakizuna partekatzeko. Honen ondoren, nik animatu nahi zaituzte. Komunikazio digitalarekin ikustute asko daukagula ikasteko. Eta aspaldi esaten zen esaldi hura, ikusi eta ikasi, eta ondo entzun, eta horrekin geldituko gara. Profesionalki erabili dezakezu, ongi dabilela ziurtatu ondoren animoetan. Ondo ziurtatu. Aurrera komunikazio digitalarekin. Nik ere gomendio hori ematen dizut. Garatu zure kompetentzia digitalak eta bihurtu egia aspaldiko esaldi hori. Ikusi eta ikasi. Ba, ikusi eta ikasi eta ondo erabili. Zure kompetentzia digitala garatu eta beste ona ere garatzen lagun. Hau, okay.